Jaunaren bateoa. Galdetu ditzagun noizbait geure buruari zergatik garan bakar eta errepekazin. Ez da erraza erantzutea. Gizakiok egundoko aberastasuna dagulako. Geure historian jaso eta egin dugunaren emaitza. Horri jainkoak zelan ikusten gaituan. Eta beretza zer garan gehitzen badeutzagu. Bete-betean sartuko gara gizakiaren misterioan. Kristorengan dana ageriko balitz. Ez genuke urtero, bere bizitza publikoaren hasiera kontatzen dizkun Lukasena dako evangelioak errepikatu beharrik. Kontaketa horrek aurkezpen kutsu dau eta Jesus barritasun leza aurketzen da. Beragaz gainditu eginda halako uraren bitartez egindan bateoa. Pasarte honetan hainbat gauza batzen da. Mesiasek eragiten dauan ikusmina. Jesusen jarrera otoizlaria. Zerua zabaltzea, Espiritu Santuaren gantzudura eta aitaren ahotsa. Hauze da nire seme maitea. Esaldi hau nik ustut oso zanguratxo dela eta gordetu behar dugu geure bihotzean. Eta beti komeni da, Jesusen nortasunari buruzko galdera egitea izan be. Zarritan, izaten da arrisku bat, bere ekintzetatik, hitzetatik, mirarietatik, espiritu asketik, erreinoaren iragaperatik arago ez joatea. Edo bakarri bere salbaen pragmatismotik baloratzea. Baina Jesus lehenik eta behin, beste zer baino lehen, aitaren seme maitea da. Izatea, egitearen aurretik bere buruaren misterioa. Bere egitekoaren aurretik, izan be. Egitekoak garrantzia dau, baina ezingo geunke, ulertu bere bizitza oso itzuratzen dauan aita seme hartu emon hori barik. Pertsona eta bere egitekoa ezin dira bere izi. Jesusen kasuan gainera, bere gizatasuna eta gizakiagazko lotura bateatua pekatuen parkamenerako. Eta jainkotasuna, zeruak zabaldu, bustartu egiten dira. Bere semea data. Jangoikoaren seme eta alabin duintasuna eta askatasuna gauza guztien gainetik. Kristauok be sakondu beharra dugu. Jangoikoaren aurrean zein garan argi ikusteko. Predikari izateko deia jasoten dugu zanaren zein da gure benetako nortasuna. Zein gure egitekoa ele izan. Misio egoeran bizi gara eta ezin deutzago itzungor egin oinarrizko galderari. Bai jardutea dagokigu. Egin gizun bat dugu, eta Frantzisko zaita santuak esaten dagoen moduan. Ikasle misiolari gara. Baina geure izaera ondo jabetuta. Horretarako zalantza guztiok usatzeko jarri daiguzan gure begiak Nazareteko Jesusengan. Bere gizatasuna eta jainkotasuna bustartzen dituan misterio harrigarrian. Eta han ikusiko dugu jangoiko aitaren hitzak, hauze da nire seme maitea. Hauze da nire seme, neunaz, zeuek zarie, dano gara bere seme alaba maitiek. Eta gure izana aragitu behar dugu ekintzakaz. Ez aragitu egin behar dugu gauzanak izateko, ez. Aurretia, izana eta konsekuentzia ekintzak. Hauze da, gure deia, hauze da guztioi dagokiguna. Hauze da, zaiatu behar garala bizitzen mezua. Jainkoa guztidun betikoa. Kristoa Jordan ibaik uretan bateatu izan zanien, algiro urtotu zenduen Espiritu Santoaren gainera bialduz. Beraz ala zure seme maitea. Emoiozu, uretik eta Espiritu Santo handi jaio diran zure seme alabatzekoi, zure maitasunaren irautea beti. Momentu honetan, otoitzonetan, esplizituaki gogoratzen hasten jaku gaur ospatzen dugula jaunaren bateoa, Jordanen. Eta hor bialtzen duzku jaunak bere espiritua, santua. Kristori egindako bialketalez. Kristoren bateo aitak semeari dinon maitasunaren agerpen bat da. Hau da nire zen maitatua da. Gure bateok ondorio berberak dauz jangoikoak maitatua garienak. Beraz, urak birzotu gaituenak edo gareanok eta espirituak maitasunean. Fedearen eta itxaropenaren bidean iraun behar dugu beti. Kristoren bizitza gutako bakotxarentzako gitarelez jarraitu.
Onartu jauna, zure seme maitearen agerraldia ospatzen dugun egun honetan, ekarri dugu sendoaiok bihurtu daitezela munduko pekatuak kendu daban zure seme errukitxoaren sakrifizio. Oparen gaineko otoitz honetan, jaunak barriro gogoratzen duzku, gaur aitak bere seme kutsunari buruz berba egiten dagoala. Eta guretzat be, grazia eta loria dago ikustea. Jaungoikoaren maitasuna nolakoa dan geuretzat be. Aita dan jainkoak maitatzen gaituala ziurtasun izatea. Geuretzat izan beharko leuke. Gutakio bakotzarentzat santutasunan bizitzeko dei hori. Eta sari hori eustea. Pekatu hau handik ezabatu gura izan eban jaungoikoaren maitasun hori. Jordan ibaiku uretan seinale miragarriak eginez, garbinkuntza barriaren misterioa dierazoto deskuzu. Zeure ahotza entzonazo. Izaldiak sinistu dagian gure artean doguzala zure hitza. Eta hau zuitzuren agertutako Espiritu Santoren bidez, jakinazo dioskuzu, Kristo, zeure zerbitzari posorioz gaintzutu dozula. Eta behartzuei barriona, emotera bialdu. Jordaneko, Kristoren batarekiko jaiaren berezteko prefazio hau. Beatutu behar esana, beatuetu egiten da gutako, bakotzagaz gure gora bera guztiak partekatzeko. Pekatua izan ezik, horrezagatik, zerotik etorritako ahotzak berba egiten duzku. Zelan atsegin dagoen jangoikoak bere seme maitea. Orain ezagutu dan maitasuna. Jainkoak oparitzen duzkun bizitzen onartua danez. Espiritu Santua da gidatzen gaituena. Eta munduan beste Kristo batzuk izaera bultzatzen gaituena. Eta Kristo gantzutu eban lezugu be posaren krismagaz. Gantzutuak gara eta berpiztuaren lekuko izatera bialduak gara. Prefazioak pobreak evangelizatzeak berba egiten dau. Eta esan izateko beste modu bat da, munduan maitasun izatera deituta gagozala. Jaun errukitzu doa santo honekin, azeturik apalik de egiten dutzugu. Egin gaizu zure semearen hitzaren entzule zintzo. Eta izatez guzure seme alaba izan gaitezen. Eukaristia maitzen, jasu dugun janariak jangoiko gandik zotzen dan graziari helduta lagunduko duzku Kristori aditzen eta akitzi duzkuzan errautzei jarraitzen. Errastuei jarraitzen barkatu. Egun batean, zure seme eta alaba giza egindu duzkuzun erreinora iritze ahal izateko.